Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Aitonaren etxean. Heidik 5 urte ditu eta umezurtz geratu zen urtebete zuela. 4 urteotan izebadetek zaindu du. Orain izebak lana aurkitu du Frankfurten eta horregatik aurra Aitonaren gana eraman du Alpeetako etxolan bizitzera. Alpeetako Aitona zaharra ikustean, berak espero baino erretxinago eta hotzago iruditu zaio izebadeteri. Heidik zurekin gelditu behar du, nik lana aurkitu dut Frankfurten da. Nahikoa da! Etzazu ezer gehiago esan. Zoaz etorri zaren bidetik. Zoaz eta ez zaitez gehiago nire etxean azaldu. Bai, alde mendik! Agur, Heidi. Agur, lastana. Agur, izebadete! Dete! Dete, agurearen etxean utzi duzu azkenean. Ondo pentsatu duzu? Bai. Gaxoa zer egingo duan? Zer egin behar nuen banik? Entzun, Barbel, ezin dut aurra Frankfurtera eraman, 5 urte besterik ez duta. Ezin dut, azkenean aurkitu dut nire moduko lana, Barbel. Ondo ordainduko didate eta gainera ondo biziko naizango etxean. Neuk nahi dudana egiteko libre izango naiz. Neurekoia naizela pentsatuko duzu badakit. Aukera paregabea dut ordea, saiatu ulertzen. Baina, Dete, ume gaxoa. Utzi egingo dut sentitzen dut, ezin dut besterik egin. Dete! Dete! Orain hemen zaude, eta ze egin nahi duzu? Zuk usten badidazu etxea ikusi nahi dut, Aitona. Benetan, tira, goazen ba. Ekarritzazu jantziak barrura. Ez ditut jantziak behar. Ume arraro xamarraztara gero. Zergatik ez dituzu behar ba? Antxumeak bezala jolastu nahi dut eta... Ederki, baina bildu jantziak.
Hemen utziko ditut? Bai, jartzazu dena horrazpian. Ai, ze pertsandia! Gazta usaina du! Hala da. Zer horrek egiten duzu gazta, Aitona? Hmm. Nik ere ikasi nahi dut egiten! Aupi! Nik non egingo dut lo, Aitona? Zeuk nahi duzun tokian. Ea ba, ze toki aukeratzen dudan. Oh. Oi. Ah, belarrondupila! Ze usain gozoa! Oi! Oso ederra da! Hmm? Zer da? Heidi, baina zertan ari zara? Aitona, usain gozoa dago hemen, oso leuna da belarra. Hmm? Hementxe egingo dut lo. Belar leunaren gainean, baina leheniko ea egin behar dut. Ekarriko didazu maindire bat. Maindirea zabalduta prest egongo da oea. Bizkor, Aitona? Bai, bai, banoa. Ume hau ez da bat ere tontuna ez. Bizkor, Aitona! Banoa! Ze iruditzen zaizu? Bueno, lan bikaina egin duzu. Zoragarria da, mendiak ikusiko ditut oetik, kaupa! Oi. Zaude, lagunduko dizut. Ze modu zau, Heidi? Osondo! Eta orain maindirea. Ze, gustatzen zaizu ohe berria? Bai, baina gauza bat ahaztu zaigu. Hmm? Oiratzean zerbait beharko dut estaltzeko. Jakina. Baina ez daukat besterik. Lasai, Aitona, belarrundua erabiliko dut. Badakit ze egingo dugun. Zako handia da hori. Barruan egingo dut lo? Bai, eta ikusiko duzu ze ondo. Gustatzen zaizu? Bai, Aitona, zoragarria da. Maitagarri oea ematen du, ez da, Aitona? Maitagarri oea. Arrazoi duzu, arrazoi osoa. Maitagarri oea, izan ere gaztelu sorgindua ematen du etxola honek. Eta gauez izarrak ikusten dira leionetatik. Bai hoixe, milaka. Eta goizean txoritxoen txio-txioak entzuten dira. Bai, jakina. Eta izearen hotsa ere bai leioak gogor astintzen, baina ez ikaratu, gaixo esateko modua data. Arretaz entzun da, gauza mordoa esango dizu. Bai, Eta euria egiten duenean, eseri eta lasai pentsatzeko une egokia izaten da. Beharrezkoak ditugu egun euritsuek. nik gorroto dut euria. Hmm? Egia da, Aitona, gorroto dut. Baita nik ere. Gaua etortzeko irrikaz nago. Ai, oe berrian goxo-goxolo egiteko.
Oheratu baino lehen, zergatik ez duzu mokadu bat jaten? Goseak egongo zara. Bai, goseak amorratzen. Ni ere goseak nago. Goazen zerbait jatera. Bilobarekin solasean da berriketan, Aitonaren bihotza gaztetu eginda. Ez zuen aspaldi halako gustura barre egin. Sentimendu guztiz berria da agurearentzat, xamurtasuna. Zeu sain gozoa. Txukun jarri duzu. Baina zerbait falta dela uste dut. Ze falta ote da? Hau alda. Horixe bera. Zutik afaldu behar alduzu. Ez zote da aulki txikiegia zuretzat. Zaude. Honela hobeto nago. Edan den dena. Itxura zoragarria du. Oso goxoa, enuen inoiz olako goxorik edan. Ez da izango. Edan orduan gehiago. Esnea oso ona da umeentzat. Bai. Breden, zatoz, zatoz. Breden. Lambro du izena. Lambro, zeizen polita. Ursula Andrearen etxean Breden izeneko txakur bat zegoen. Detek eskatuta zaintzen zintuen emakumea. Lambro. Oso handia da. Jantzazu oztu baino lehen, Heidi. Jolastera noa! Beti lotan egoten zara? Barkatu!
Heidi! Ze, aitona! Zatoz arropa janztera! Osten hasi duta! Ederki! Ze ari zara egiten, aitona? Zuk ze uste duzu? Aulki bat, nire aulkia oso handia eta polita da. Niretzat egiten ari zara? Tori, bukatu dut. Mila esker, aitona! Badaki bai gauzak estimatzen da eskartzen, argia da, neska. Ursula zaharraren etxean sartuta beti, ordu luzeak igaro zituen aurrak bakarrik eta triste. Orain, Alpetara iritsi berria, belardi zabal eta freskoetara, mendien usain gozora, Heidiri aztu zaio ura guztia, eta pozik dabil saltoka jolasean. Koske egingo didazu? Zergatik? Ni Heidi naiz. Lagunak izan behar dugu. Hemen biziko naiz. Lambro, ez didazu erantzun behar. Esan zerbait! Wow! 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 Elurtxo, kaixo. Gure hauntzak dira? Bai, txuri eta odei dira. Oso politak. Zer da? Gatza da. Asko gustatzen zaie. Utzi niri ematen. Tori. Ikilimak egiten dizkidate. Aizak generala, ez atzeratu bihar, Ez da gehiago gertatuko. Agur! Agur! Agur, pello! Bihar itzuliko naiz. Agur, Heidi, agur! Eta orain ze egingo dugu, aitona? Bukatu dira gaurko lanak, orain afaldu eta ohera gozo-gozo. Oso goizta. Uda da eta egunak luzeago dira. Gabon txuri, gabon odei. Ai,
Zer? Eguerdia dela? Ez, mendira noala! Jolastu nahi baduzu gera zaitez etxean. Zerbait gertatzen bazaitzu, zu zaintxeagatik ematen didaten dirusaria galduko dut eta. Ize ba! Mendira noala bizitzera aitonaren etxera, al mendira! Beldurrak ote dago umea hor goian. Kanpoan gogor jotzen du haizeak. Etxola barruan ordea, goxo-goxo dago Heidilotan, belarronduzko ohe berrian. Horrelaxe hasi da Heidiren bizimodu berria aitonaren ondoan, mendiko etxola bakartian.明くる日の朝、ハイジはペーターに連れられてヤギたちと一緒に山の牧場に出かけました。一面に広がるお花畑や雪を残した深い谷間、そして珍しいアルプスの動物たちにハイジは大喜びでした。すがすがしい空気の中でお弁当を食べたり、はしゃぎすぎて崖から落っこちそうになったり、それはもう楽しいことばかり。次回は牧場でお楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, diola bati, diola bati, diola bati, diola bati, diola bati.